Kaixo danoi, ongi etorri Joko ona podcastera, ze moduz, hementxe nere ondoan ja prest dana emoteko prest, Lore Nekane Bilela Beitia, kaixo Lore. Hau painoa. Ze moduz, hola Salvador. Kaixo. Kaixo, ondo? Ondo. Bai, gaur gogotxu, Painoa Vitoria, jazezu esaten. Ja, ez dut esaten. Ja, ez duztezu esaten. Joe. Ez que lorito batzu moduen gabiz, asikeratan. Ez, bueno, oso ondo, akordatzen zarie, batzuton tarteka akordatzen zarie. Gaurkoan gainera, ostras, meloia handia da, anistasunari buruz, identitateari buruz, dibertsitateari buruz hitz egingo dugu, eta lehenengo behar duguna da kareta eta bagatoz. Joko ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Lore Nekane Bilela Beitia. Gu beti zentratzen gara musikan, kulturan, ez dakit dibertsitate hori nabaritzen duzuen anistasuna badauen, zuek kontrolatzen duzuen esparru horretan neskak. Nik esango nuke falta dela. Falta zaigula oraindikan hori, beste programetan aipatutako erreferente anitzagoak, egia esan nahiko txuriagea, eszenan gabiltzanak, bai. Euskal Herrian zentratuko gara, baina bai, hola da, ez da, anistasun gutxi dau. Eta zuek ikusten duzue aldaketarik, bilakaerarik egon da, edo... Bueno, nik uste naturalki egongo dela, eta baita ere gizarte bezala bilatu behar dugula hori, eta behar ditugula, bai emakumeak behar ditugun bezala, behar ditugu kolore eta forma askotako pertsonak eta jatorri askotako pertsonak, nire ustez. Bai, gehiengoa zuri eta gizona da. Gero eta emakume gehiago ikusten dut hori bai, baina zurie bat ez be. Eta pertsona ez binario gutxi, oso gutxi. Euskal Herri mailan bai oso gutxi. Bate egongo da, nik egiz esan ez dakit. Ez bitarrik ez dut ezagutzen musika mundua, baina bueno, egongo da bate bat, baina salbu espena izango da, momentuz behintzat, bai. Honi buruz hitz egiteko, bera aktivista da, honi buruz asko daki, asko hausnartu dau, eta badugu gogua berakin hitz egiteko. Tarana Karim, gonbidatu dugu gurera, hementxe da. Sartu, bai, lasai. Txaloak, kaixo Tarana. Ze moduz... Ongi etorri, Hitzeiteko. Pasatzeko. Mikrofonua gerturatu. Bai. Holan ondo entzuteko zura, hotxa. Hori da. Zu abokatua zara, aktivista migratzailea, Azerbaijanetik, ondara urte desente jatorri zitzen? 21. 20 urte? Ekainan 20 urte betetzen ditut hemen. Ostras. Bai. Zuk baduketzu zer kontatu, galdera beraz ingo dutzut. Kulturan, euskal kulturan ikusten duzu anistasunik, falta da, erreferentzia falta da? Asko. Gainera izango dut gehiena gizonezko txuria, die. Emakumeak ere bai, emakume uste asko kostatzen zaigu. Eta bereziki jatorri, kolore, religio, ez dakit, ez berdina den zerbait etiketori garenok, gehiago kostatzen zaigu iristea hortara. Oztopo gehiago daukagulako, kultura baino lehen eguneretako bizitzan, ez dakit dokumentaziotik azita, lana mundutuko gaiekin lotuta, eta kulturaino, ala kirolaino asko kostatzen zaigu, eta iristen garenei ere bai, bizitzan nahiko gogorra egiten zaio, kirolen bezala ikusten dugun rasismoan dago, eta musikan eta barra ere bai, hori argi egoten da, rasismo gizartean, edozein arlotan dagolako, oztopo eta zaitasun gehiago jartzen da hori, ez? Euskal Herrian diskriminazio hori sentitzen duzuzuk egunerokoan. Bai, hori bai. Ni egian ohituta nago eta tresnak nola baitez, etxeko lanak eginda ditut, eta hortan adi nago eta kosta zaie, esango nuke. Baina etorri berrintzako, ala batzutan hizkuntzako zaitasunak daukatentzako, diskriminazio egunero, eta gainera ez da bakarrik kalian juten zarenean, eraikunde baten sartzenean, zerbait eskatzeko, eskubidea daukazulako, biztanle bezala, ez? Hori, bai, topatzen dugu, ez, arrazakeria, islamofobia, eta emakume garelako, eta barez, multiplidie gure oztopoko eskailera horiek. Palmira Dual ijitoen elkarteko kide da bera, eta berak esaten dau eurek ijitoen kolektiboak sufritzen dauela, bere kasuan ijitoa izategatik, euren etniagatik, kulturagatik, baita pobreak izategatik eta emakume izategatik ere bai. Diskriminazio hirukoitza da. Zuen kasuan be bai. Bai, klasizismo horian dago, ez da. Atzarietar guztien gan ez dator diskriminazio hori, aberatsak etortzen badira,
leku guztietan atiak irikita dituzte. Klase bateko, klase obrera, langileek eta abar, eta familia baldin kasu, ardurak baldin badituzu horrela, beti gaude, pues, zerrenda baten, eta gai bate lotuta gutaz gogoratuko dute, politikari adibidez, ala udalako teknikariak, eta beste gaietan biztanle herritar bezala ez gaude. Eta hori osko nabaritzen duzu ez, aktivismoan zaudenean, eta politikariak agertzen, teknikariak galdetzen dute ez dakit. Auzo honetan parke ingo dugu, bakarrik bertako txuriek galdetzen dute. Ematen du gure seme alabak ez duten joka. Oain, ari gia lortzen, partizipatzieko prozesu hortan, batzuk saiatzen gea gure buruan nola baitzartu, eta gure irabakia han ez, iritsiak han mai gainean jarri. Baina behek abuz ez dira gure gana etorriko galdetuz, edozein herritarri esaten duten bezala. Ezke hori argi ikusten gai batzuetan gu gehiege han gaude, presentzia gurea, baina beste gaietan herritar bezala ez gaude. Batzuentzako. Zukainoa esan duzunaren adire, zelan honek, Patrizia deko izena? Palmira dual. Palmirak dinona, iruko hitza dela, ezta? Emakume izategaitik, egitu izategaitik eta pobre izategaitik, ezta? Eta horren arire, eske, oindala gitxi, amuje elkartea? Bai. Nintzeurien, bideo batzuk graba zeuri esan, egunerokotasuneko zer gauze egiten, supermerkatura sartu zeuzer erosten, parketik joan ez dakitzer egiten, gauze normalak egiten, inzeurien, grabe ulelengo, eske justo nire taldeko Kristina Lizarragari graba utzien joaten barosketak egiten, bera da, emakume txuri bat, mikrofono bat barrutik eta holan, eta zelan jenteak zelako harrera moten dutzen berari supermerkatu baten, hemen edo bertan. Eta gero, bardine graba zeurien emakume hijito batzuk. Eta izkutuko kamara bat zen. Bai, eta horrek usten dire, super desberdin dana, Baina, totalmente, eta holako bideo dinozu, zela du tonteria, ez da, badakigu, ez dakigu, ez igual ikusi behar dugu solako bideoak, ze gu zuriokaren ez gara entretan, ez dugu biziten hori inoz bez. Orduen kontatan duzkoe, ez gara konstiente, iguale ez jakintasunera gaitik, eta gure munduen bizi gara, kagoen. Eta igual behar dugu, holako gauzek ikusi behar dugu, estantzen ez gara konstiente. Baina batzuk agian normaltasuna bezala ematen dute hori ez? Zerbait gertatzen, hijituak izango dira. Claro, bai. Kolektibo bat ezateko, ez? Bai. Baina nire duela gutxi gertatutan zerbait zan, lan mundurako kurrikuluma prestatzen, eta lan mundua ibiltzen den, esan nahi dut, Euskal Jaurlaritzako teknikari pertsona bat, ez? Kurrikuluma buruz, guri aholkuak ematen, horrela egin, kurrikuluma pixkat atraktibaiteko, eta askoi gomendatu dio argazkia jartzeko. Eta ni klase ondoren esan diot, ni argazkia duela asko kendu dut, nire kurrikuluma. Eta argazki gabe dijoa, badakit, suerte daukadan, noren eskuen geratuko da nire kurrikuluma, eta lehenengo pausotik diskartatuko du, ala, jarraipena eukiko du, ez? Bai, zure kasuan ez dut rekomendatzen hori. Eta hori normaltasun bezala aurkeztu zidan esan dut. Ni geratu nintzen, esateko, behintzat esateko, hori gertatzen da, baina aldatu behar dugu. Iritsia izan daiteke ez, nire ustez. Baina, zure kasuan ez dut rekomendatzen argazkia jartzeak. Zuria, handikap bezala ikusten dut. Ni geratu nintzen duela, horren violentzia maia. Esan nahi dut, eraikondetan daukagu jendia hori normalizatuta egin dutenak, ez? Iritsi honekin ibiltzen dienak. Horren, handik hasi behar dugu, ez? Aldaketak egiten, anistasuna, eta lan mundura bereziki behar dugu guk. Guk lan egitea gatozonia, askok, hemen migratzaile ekonomikoak gira, gero refusiatuak ere badaude, baina guk lan egitea gatoaz. Eta kurrikuluma nire aurpegiekin ezin bat eta aurkeztu enpresa baten. Problema handi badau. Gero ni han nago, deitzen badit, zapiakin, gainera, elkarrezketa batzutan jun nintzen, eta hori zer, udadalako jarri duzu burun, esan dut ez. Agian komerziala moduan lan egiteko zan elkarrizketa, agian hori kenduko jendeak egiteko zan, ni iaekin ez dut lan egiten. Ni horrela ibiltzen nahi urtean zehar.
bale, eta nik gero esan dut lan honetara ez da, deitzen badiatere ez naiz jungo, esan nahi dut, elkarrizketan horrelako galderak baldin badaude, esan dut, asko aldatu behar da, gainera, eraikundetik baldin badatu iritsi hori, en plan, kurikulum argazkia ez jartzea handikap bezala ikusten badute, adi egon behar gea, eta gauza asko dago aldatzeko. Eta a priori espazio segurua dan tokiren baten gertatu izan jatzu diskriminazio hori jasan izana? Ni lasain nengoen leku batean, eta estanga, bai, eraman nun. Justo giza eskubidea babesten den lekutan, arrazakiri kontra borrokatzen dutena, eukidet lan eskubide aldetik, eta rasismo aldetik, eta gainera gizonezko kide batek aldetik jaso nun violentzia bat. Bai, horrelako lekutan askok lasai egoten gira ez dala gertatuko. Gero mundua aldatzen zaizu txuritik beltzara, ez da grisa ez da. Tan. Orduan, ibiltzen zia, adi, ia leku guztitan, ez? Nire alaba ezaten duen bezala, amazu beti aurrokek beti jarrita dituzu. Ezin dut beste moduan kalera atera. Ez ama utzi begirat. Ezin du horrela begiratu, ez? Beti nabaritzen duzu, begira da aldaketa, zu zartzen zaren autobus batera, ala taberna batera, agian Tolosan ibiltzen naizel, eta ezagutzen daute, harreman desberdinean ditut, ez? Baina leku ez ezagun batera joten bazia, zapidun norbait, taberna baten behandu egoteko, alan zerbait afaltzeko, batzuei agian oaindik harritzen dira, ez? Eta hori, ni berala komentatzen jotzen malabe, zagatik behiratzen ditain beste, eta Igual da oso guapa zarelako. Ez dakit, adeinak urteak berea gauzak egiten dituzte, ez dut uste handik dijoala, ez? Baina hori oaindik badago gizarte honetan gainera. Eta gainera, emoten dago informazio falta dagoela, ez? Gure partetik, privilegiatu zurien partetik, ez dago beste kultura batzuk, beste etnia batzuk ezagutzeko asmorik edo sentitzen duzu ez daukagula informazio horik? Ez da, informazio falta. Informazio ez dut gaur horren gainera internetekin, klik eta daukazu dana, ez da? Hori da, uste dut, posizio batetik baten nago, hobeto nago, hoberena naiz, filosofia honekin, askok dijoazte, eta zuria, denbora ematen badit ezagutuko dut, ala zuria betiko, guri batzutan taldiai sensazio hori ematen digutegu, okerra basioga gaudela. Eta beti ari morrokan. Nila utzi dut hori zaiatzen, norbaitekin batera egoteko asmorik ez daukat. Zuria ondo dago zerbaiten, kultura, musika, ez dakit, ideologia, eta niri ere bai, zerbaiten ondo onak ditu, ez hainonak, esan nahi dut, txuriak privilegiatuak, gaina kapitalismo zaliak, konsumiz zaliak, esan bakizu, zertan ari naiz, hauek pentsatzen dute guk, pisu maioetan gaude, gure eskaloia zuena askoz hobeto dago. Zientzian ere bai, matematikan ere bai, baina gero ikusten dira gure herrira, ala ez dakit, gure aldera, Afrikara, emakumeak parlamentun daude, eta zer da hori? Han emakume zientzialariak, ez dakit, borrokolariak, ez dakit zer, aktivistak, amerikalariak, zer dira? Esan da, guk ere, mundu honetan gaude, borrokak egiten ditugu, ikasketak egiten ditugu, esan nahi dut, askok etortzen dira ez, hori da, pozizio hortan sentitu hazi dielako generazio batzuk, eta bentsat nirea, bai, oain gaur egon ez dakit, gaztiak nola ebiltzen dira, ez? Munduan nahiko libre dago moitzeko, ezagutzeko, eta praktikara juten dira beste lurraldera eta bar, hori aukera ematen du ezagutzea, eta ikuste beste gizartien ere bai, daude garapen batzuk eginda, beste gaietan egin agian ezain beste, baina gizarte bakoitza egiten du, ez? Bere lortzen ditu gauzak. Baina pozizio hori ni oberena naiz, eta ez dut nahi ezer ikusi, ez erentzun, ematen du hori, ez? Ez farmazio gabe ibili, eta lasai, plan. Zuri ez dut nahi ezagutu, eta han ebitzen. Eta feminismoan igual bebai, ez? Gu emakume zuria gara, feminista gara, baina gu privilegiatuak gara, hori hola da, eta hor be badau, emakumeen artean, alde asko, alde handia dau.
zuk nabaritzen duzu gu emakume zuriak privilegiatuak konstiente garela, privilegio hortaz. Bueno, zuek jakingo duzu. Obeto, ia konstiente Nik uste zareten, ala ez, nik uste dut gu konstiente garela, baina ez dakit ze puntura arte, ez dakit. Ez que nik uste konstiente hasi garela izetan, baina lehen ez, akauen da zeu zer natural suertatu jatzu, hola nahi osarelako, eta orduen konstiente izetan azten zara, igual zu konstientzia hartzen dozunean mundua oso anitze dela, eta igual zuk iten dozu lan hori, ez da? Adibidez, azkenengo topaketa feministak, bilgune feministak antolatu zituen Durango ni ez nintzen egon, baina badakit egon zela horre talka hundia, emakume razializatuak kristone gurra eman zutelako, hori. Ustez beti zapalduaren rola aukidezu emakume izategatik eta etorri da beste bat esatera. Zu privilegiatu bat zera. Hori da. Zu ez zera beste buelta bat eta orain berpentsatze ariketa handia etorri da horrekin ere. Bai, feminismoan, aipatuko nuke pare bat gauza ez da, feminismoen modelua, ze saltzen duzu mundua, txuriak eta privilegiatuak, esan nahi dut. Ez, ematen du beste modurik borokatzeko ez dago. Eta daukazue txuriei izaten diot berriz, egon naizelako mania hori etiketatzeko. Zu feministazia hau egiten duzulako. Batzuk etikete gabe feministak dira. Niretzako, ez dakit, nire amona eredu bat da, eta ez zuen nombratzen bere izena feminista, bere bizitzan egin zuen kriston borrokak. Nire ama horrela izan zen, bere garaian, bere gauzan, sistemaren aurka gauz batzuk egin zuen, eta inguruko hainbeste emakume ez, nik etiketa gabe ibiltzea gustatuko lezaidak ere. Bai, borrokalaria naiz, eguneko bizitzan, kaleko, edo zen lekutan, borrokan nago, ez da? Bai, hori batzuk nombratzen dute feminista, emakume ezatia ere bai, gaur egun, privilegiatea esanaren zuek ere bai borrokak dituzue. Ez guk bezala, ez, guk ere ditugu gure, ni musulmana bezala daukat, emakume migratzaile bezala daukat, emakume beltza, emakume latinoa, bakoitza daukate bere arlotan, bere borrokak, ez? Eta feminismo da familia bat bezala izateko, borroka guztiak bat, leku baten, ez, beltzeko. Orduan, privilegiatua, nola esan, zuek konturatzen zarete privilegiatu zeate eta zer egiten duzu honekin. En plan, pertsona razializatun ondon ibiltzen zeate bere borrokan. Adibez, zakit, emakume zaintzaile kalera ateratzen denean, bakarrik askotan euskistun dut emakume razializatu. Txuriak ez daude. Ez? Zuzure privilegio, konturatzen zeaz privilegio eta zaude, bai, hemen jaio zailako, ez dakit, eukera ezberdinak eukidutzu solako, baina zure privilegioekin ez duzu bestiaren borroka konpontzen, bestiaren ondoan ibiltzen, ez? Ez dut nahi esan aurren ibili, inoiz ezin du nire borrokan, ez dut utziko, nire borroka nik egon behar, berengo leroa, zurian zuk, beltzarenak beltza, ez dakit, garbi ikusteko, borroka antirrazista baten, txuriak ezin dira pankarta eraman. Hori, hemen topatu nintzen, zentet txuriak zeiten dute pankarta hortan. Egon behar dire atzean. Ondoan, alatzen. Aurreko lerroa da beti kolektibona. Ez, kirolarik, futbolari borroka da, eta ez dakit, tenistalariak hartzen dute pankarta. Ez, pixkat visualizatzeko hori, nolabait, ez, fizikoki ikusteko. Osa nahi dut, bat egin behar dugu, baina bakoitza erabaki behar du bere borrokaren kontenindua zer da. Ze eskatuko dut, adibidez ez, modan dauden, planes de igualdad, leyes de igualdad, y todo. Oso, igualdad, etza politia agertzen da. Baina, dana egiten dute emakume txurientzako. Non daude parrafuak emakume razualizatuntzako? Gainera, daukagu zaintza lanetan, asko, euneko 80. Prostituzioan dauden emakume gehienak dira kanbotar atzeritarrak. Euneko ez banago oker, 80, porzentai oso altua handago. Ostalaritzan berdin. Ez dakit, ez? Langabezien ere bai asko afektatuta garenok gugia. Umea ekin gaudelako, ezin dugu kompatibilizatu, orduka hemen, ni egon ibilidien zan, umeak txikia zirenean, 2 ordu hemen, 3 ordu hemen, eta hilabeten ez dakit, 500-600 ateratzen bazaizu, eta justu ibiltzen zia, esan nahi dut, non daude lege normatiba, behintzat paperian azteko jarri,
guretzak guk bihar ditugun gauzak, ez? Eta gero ja praktikan ikusiko dugu auskalo, aplikatuko duten, egingo duten ala ez. Esan nahi dut, gizartea anitza da, baina egiten duten legislatura, gobernantza, teknikariak, ari dia bakarrik emakume txurintzako ez gobernatzen eta hori aldatu behar da. Nik ikusten dut bai oso ohikoa dela eta ni barne. Askotan zerbaiten borroka egiten dugunean edo manifestazioa joaten garenean izetan da zeu zer guri, osea, eragiten duguna zuzenean. Bai. Eta beste bateri eragiten batzutan jozu, bai, joe, hau egin behar da, aldatu behar da. Bai, ez goaz. Hori da. Ez goaz, eta ni barne, osea, ni lehengoa hasi behar nazen abe bai, apur bet pentsetan, ze gauzatera jolan nazen be bai laguntza moten edo bisibilitatea emoteko, bakarrik, horre goten bakarrik, eta jazta. Eta, bai, eske oso ohikoa da hori, akauen bakarrik aditzen dugu, nuestro ombligo, eta jazta. Edozein pertsona agian borrokan ala aktivismoan ez daudenak, pues ez, kapitalismoaren seme alabak agian ulertu dezaket ez daudela. Baina borrokan feminista daudenak, en plan, galdetzen bai zuzu hemen, zaude emakumeen eskubideen alde, pues ez, borrokatzen bai. Eta zenba feministe daukate bere etxean, bere amona aitona zaintzen pertsona, eskubide laboralak zapalduta, ez dakit, paperik gabe dagoelako, dokumentaziorik gabe dagoelako, pues, ez dakit, soldataren erdia ordaintzen diote, aztian pare bat ordu libre daukate, ez dakit, esan nahi dut, borrokan daudenak ere bai, ingurun daukaten injustizia hori ez dute ikusten. Bai, nik hor benetan flipatu dudala, ikusi dudanan zegoeratan dagoen jendea, eta zuk esan dezuna, ez daukat, eskubiderik gabe, daude, etxe batean agian hor bizi direna, gainera, bizitzari gabe, eta gure inguruko jendea dago horren atzean, eta hori da gauza bat, niretzako, ja, arreta jarri behar dela ja, eta oso tajante izan horrekin, benetan dago esplotazio era berri bat hor, berria ez da, baina estan aldatu gure artean dago. Jarraitzen dagoela. Batzutan bakizu egiten dugun be bai, ez gara informatzen, ezta? Batzutan pentzen dugulako, posa hau biziko naz, ez badakit zer gertatzen den nire inguruen. Privilegio hortatik, ez? Bai. Eta hori asko egiten da be bai gizarte honetan. Sin saber vivo más feliz. Ja, a costa de, a cuenta de. Ez que euskal ekonomiaren zate asko dago eraikita horrelako lanen eksplotazioaren gainean. Emakume ala gizonezkok ari dia ez, dokumentazio gabe denak, ala batzutan ez dute dominatzen ezakit hizkuntza, ala batzutan formakuntza ezin dute homologatu eta abar, ezin dute lan diun baten lan egin. Orduan, ni egiten dudalako lan hori, bertako norbaitek juten da gorago, bere, ez? Ala, emakume bat, etxetik ateratzen dela da, bestia bere etxean, umea zaitzen dulako, garbikete, bere adinako norbait zaintzen dulako, ez? Hori, kontuan, zenbat porzentai, euskal ekonomiko zenbat euneko, dago horrelako, ez? Ekonomia eksplotatibo baten gainean eraikita. Hori ustot aldatu behar da, eta gainera lan eskubideak dira, eta harritzekoa da, oraindik sindikatuak ari dira, happy flower munduan, ez da? Kontatzen diozu, baina zer egin dezakego. Bai, guk dokumentazioak ez baldin badakago, ez duna esan, sindikatuak ezin du ezen egin. Gobernu hori eskatu gure legia aldatzeko, gure oztopo handiena da hori ez, estrangeriako, atzeritarako legio bai. Dokumentazioetik dana azten darako. Sindikatu bezala egin behar dute presio hori, guri legalizatzeko, guain kampaina bat dago, sinadurak ematen dugu legalizatzeko, hanbeste ez, dokumentazio gabe daudenak, bizitzen minimo diun batera iristeko. Plan, handik, ezke dirurik, lanik ez badago ez dago dirurik, eta kate bat dihoa ez, eta aldatu behar dute sindikatu aldete batetik, gero gizarte soziala, ezakit ez, gero presio egiten dugun, eta eskubideak basikoak lortzeko, behintzat. Asko dago ikesteko, asko dago eraldatzeko, aldatzeko, eta zuek basabitze, zu basabitz borrokan, Ana Jurt bezalako elkarte bat sortuta, hortxe elkarte horretan ze behar sentitzen zu zer da egin bidana, nundik azizari eta zertan ari zarete orain?
Elkarteko eiteko garaian, hasieratik ere, hazien nintzen, ikusi nun lehen, gure izenean antolatzen dira ekimenak, eta gainera hitz egiten ari dira txuriak, teknikariak, ez dakitzer, gure emakume resualetan ezartzen izenean. Esan da, guk egin behar dugu, lehenengo hitzak guria izan behar da, gure testigantzak kontatzeko garaian, zerbait eskatzeko garaian, eta bar. Orduan alde batetik hazien nintzen hori, hitzaldiak antolatzen, kolektibo bakoitzako ekartzen, ez dakit, latinoa etorri zan, bere egoera euritzeiteko, Amelia Tegano zeukio dugu bere gaietan, ez? Horrelako gaiak beltzak ere etorri dira, esan nahi dut kolektibo bakoitza etzein du, eta ere bai, ari naiz emakume atzeretaren, gehienak dira guain marrokiarrakin ibiltzen naiz, musulman naizelako, kolektibo horrekin ibiltzen naiz, formakuntza ematen, ez dakit erdera, ez dakit taiera lortu dugu brikolaje, elektrizidade horrelako ez, alduntze, eta ez da bakarrik taiera, da behar etxetik atera, ezagutu, eta gero nire ideiak pixkat zabaltzen gaiz, eskubideak ezagutzeko, etxean geratuta ez dute jakingo hori, gainera hemengo hizkuntza ez badute ondo menperatzen, hortan ele baiz, pixkat eraikundeak nola funtzionatzen diren, zer da, Euskal Jaurlaritza, Foru Aldundia, udalak zer, ditu, eta horrela ibiltzen nintzen, egiten. Konfinamendu baino lehen, konfinamenduen pixkat jaitsi zaigu ekimenak, uain ari naiz pixkat moitzen, bentsat erdarako klaseekin hasiko gea, euskera ari dia batzuk ikasten, esan nahi dut, gauzak egiteko asmoekin biltzen gea hilabetean behin, zerbait jakiteko nondik nora di joan, WhatsApp ez bai funtzionatzen dugu, laguntzeko sare bezala, gaude, eta gainera jatorriz dakit, 10 lurralditik agian izango dira pertsonak, ez daukat, latinoak ere badaude, marrokiarra, Ukraina, Rusia, en plan, dana daukat, sare moduan, eta gehienak hori, guztik emakumeak, noski. Sareak sortzea, ze garrantzitsua da hori. Hortan, poliki, bakoitza egiten badu, bere aldetik lortuko dugu zerbait. Sareak sortu, privilegioetaz ohartu, eta zuei ere, edo zuei ahotsa eman, ez? Eta guk be jakitea atzean geratzen eta begiratzen. Ez da ahotsa eman, guk ahotsa daukagu. Hartuta, ez da emateko, da gure eta gaizki, oso gaizki izan dut. Ez da gaizki, da? Gauz batzuk junbiara puskatu. Arrazoi hauketzu. Guri asko pastainako, ez da, letxe txarren paretan gara, gizon bat ikusten dugunean, gure izenean berbetan, ez da. Karo, zuri bardinen pastetan jatzue, gu gauzenean berbetan, zuen eskubietaz edo zuen arazoetaz, ez da. Bardine da, niri esate guztetan hori, guk bestogu ingo hori. Ematen du, txuriak ez badute uste guk ez dugu borroka ingo. Han egingo dugu, ez duzu, hori da, indarragoa izango gia batera egiten badugu, ez? Guk zuen borrokan zuek gurean bate egiten badugu, ez usteet, lehenengo nolabait konbatitzeko, daukagu sistema patriarkara usteet zapaltzen du mundu guztian. Gero bakoitza daukagu berea, hori bai. Baina lehenengo daukagu denon arteak, ez? Konbatitzeko. Ez eman ahotsak entzun. Hori da. Hori hobeto. Hori da. Eskerrik asko, Zuei mi esker. Geratu gurekin, ze ontxe Andrea Aranburu etorriko da, eta Andrea Aranburuk Euskal Emakume sortzaile baten proiektu aurkeztuko digu. Andrea, hementxe da. Xaloak. Kaixo. Kaixo, Andrea. Mikrofonua zaztuiten azteti. Hortxe. Kaixo, oso interesgarri izan da, komentatutakoa. Zan ikuste dut pia daukula ikasteko, eta naiz eta ez izan arrazistak, gizarte arrazista baten bizigean einen ikuste dauzkula olako reflejo hankasartzek. Eta nahi dut kontatu, lehena pasa zaitena, kontatuko dugu haina. Oso gaizki sentitu naiz, baina kontatuko dut, beste inork iguala inez dadin, edo hankasartze hori ekiditeko. Nebien nire kamiseta honen bila, kamiseta da entzuten izaten entzak, urduri jartzen ez berriz. Tranqui, bale. Da, beixe, edo horiska, ez dakitzeko loretakoa da, ez dakitzeko loretakoa da. Eta, eromun, nebien bila, ez dakitzer, eta hainu azuri galdetu izute, ez dakit,
danoi, orokorren galdetu dut. Norbaitek ikusi do aragi koloreko kamiseta bat. Bai. Ta momentu bertan esan dut. Vale, gaizki, barkatu, norbaitek ikusi do kamiseta beige bat. Ta, bueno, beste gabe, osea, ni super gaizki sentitu naiz momentu hortan, baina, bueno, beste alde batetik esan dut. Bintze konturatu naiz, ikasten nahi naiz. Ez dakit, oso barneratuta neuken, hau dala aragi kolorea, eta hoi ez da bat ere zuzena. Txikitan, eskolan, margosten egiten ginenean, plastidekorrak edo horrek, eta egiten zen duzen mile kolore, eta bat zan, kolor karne. Bai. Eta holan esaten zan. Eta zan kolore hau, klaro, nirea zala. Eta, irakasleek danok... Ez da gurea ere, osea... Ja, ez da gurea, baina beti zan, eta irakaslek eta guzti, guri hori esan indozkoa txikitatik, ordendeko gu hain barneratute, oza, niretzako zan, itxiko ez tezuko horri kolorea, bale, nik itxiko txute kolor karne, eta holan zan beti, eta hori, karo, hasi bagara gu hori burutik entzen, ze hori sartun deku, holan irakatzi dozkue. Eta ez pagara guazten bebai hori kentzen burutik garapena dator, gauz batzuk ikasitako desikasten. Bai, guinik ere, ni prozeso hortan eren 45 urte eukiko ditut, eta ari naiz gauz batzuk kentzen. Nik ere, gatoz guztik ez, nola da kultura, hezkuntza matxistotik, gizonaren dominantzia, eta bar, eta hori jonbiarkia aldatzen. Eta ona da konturatzea, momentun berala aldatzen. Lotxa hundie pasade, baina esan dut, bida, kontatengo ez, da adibide errexena edo adibide adierazgarrina. Eta hau esan da, ekarriz Borobilaren ertzetik izeneko proiektue, batez ere Jone Goitisolok tote bajak itxen ditu, eta zuk aipatu zenun aurreko programa baten, jokonako baten, dalako fikakoa, ez da? Eske fika da justo nire herri ondoan. Hoi da, Mungia ondoan, edo auzoa da? Mungialdean dauz herri txikitu askota. Bale. Baina herria da o auzoa da? Ez kai basartuko, porque hor beti diskusiak eta egoteie. Eta, bueno, nahalmezue, ez dakit, olatz, deskribatza daukezun nolakoan tote baga entzulentzat? Bare, hauka kolore natural deitzen diote, ez? Uste dala... Bai, fibra natural ezin dako... Bai, hola, kolor hueso, ez dakit nola esan, dago hola eskuz idatzita gongo balitzu bezala. Bai, hori da, eskuz itxen ditu. Margo testillak erabiliz. Eta ebiez hemen idatzita dauna da, nire amaren etxea defendatuko dut. Eta guzki loretxo bat hor. Maite mindu, eta mindu esatie tatxata, eta gero minten dugu, asko barik ondo. Holako tote bajateko, eta gero kamisetak bebai. Bai, da. Berak iten daudana eskuz margoztu eta hori. Eta hoentxe bizi da Bartzelonan. Eta hala ere, dana itxen du euskeraz. Eta baita ere, proiektu bere hortan feminista da, bere proiektu oso pertsonala dalako, beak bakarrik guztoko ditun gauzak itxe ditu, orduan, nahi gabe, batzutan esplizituki adierazten do, ez? Esaldin bat, berdintasunen oinarrituta dauna edo, baina, bueno, bestelare, erorin zei papertxo bat, ez da pasatzen, ez bestelare... Esplizituki ez dana bebai. Hori da. Hori da, adierazten do. Eta eitzen dugu baitare euskeran garrantziz Bartzelonan launek eskatu zioten itxeko katalanez tote bajak, baino beak esan zon. Ez, eta ez balmezu ulertzen ningo izuet itzulpera, baino nik uste oso garrantzitsu dela baitare zure oinarrik, zure printzipiok oso finkatuta bezala eukitzea. Ez dakit ados zaudeten edo... Bueno, eta hizkuntza zabaltzea, bai, askotan, ez bakarrik euskeraz, erderaz askotan berbaiten dautenean, klaro, deko gure azentu eta metun bau, el comido pescau, ez da, holako geusek, eta askotan... Ahí va la hostia. Ez dakiz zer, pues, no? Erderaz dautenean, muletillak horrek, eta elkarrizketak egiten taldea gazta holan, no nos esan doztie, amak esan, jo, lorek, euse batzuk igual, inaldozuz erdera
eras como más correcto, eta nik diot, ba ez, zakauen, nondik natorren bada, ez da? Eta entidadeko komponente oso importantea da. Claro, eta hori zaindu behar da uste dut. Niri hori guztu bitenat, eta bakotxak eukitea beran zonako asentuek eta muletiak. Oain aldarrikatzen ari dira baita leku askotan, ba hori, inglesarekin gehien bat, ez? Beste jatorrietako pertsonek inglesa lehenengo hizkuntza ez daukatenak, jasan izan dute iraina eta jasan dute burla horregatik, gure kasuan, gaztelerarekin bizi gera, baina ez da gure ama hizkuntza, nire abintzat ez da, eta aldarrikatu behar degula gure azentoa, ez? Gure izararen parte bat bezala. Nire hizkuntzan hori, ulertzen dut, nire hizkuntza ikasi nuen, txikitatik, 5 urte arte bizi nintzen leku baten jaiotako, nire gurasuak, eta da provintzia bat, dialektu berezia dauka. Batzutan hitz batzuk ditugu, kapitalekoak ez dute ulertzen. Hizkuntza berdina da, ulertzen dute gehiena, baina, hori. Eta kapitale juten bazia, eta dialektonekin hitz egiten bazu, badakitez nondik zatoz. Eta ni handik atera nintzen, 40 urte bat, ez naiz bizitzenan, baina dialektoa mantentzen dut. Juten nekut, voltatzekoan zen, 40 urte kanpon, eta ez duzu ez da hitzik aldatu. Ezki izan dut hori nire sustraia da. Hori nire txikitako adina da, nire amakin ezkera, ez dakit. Hori nirea da, hori ni naiz. Hori ez da galdu behar. Ezin dut, galtzen badet, beste zerbait bihurtuko naiz pentsatzen dut. Eta horregatik, mandendu behar da, zuria doinu hori, itzo horiek, ez dakit, ez? Zerbait, zuria identitateko hori, komponente oso importantia da. Guri pastainako hori euskeragaz. Eta nire pastainat hori nire euskeragaz, nire eskualdeko gaz. Eta oin, gero eta posa unauze, gero eta gehiago entzuten dut irratietan eta telebistan, amen, etxe honetako erraten bai, gero eta gehiago entzuten dut bizkaiera. Eta horrek postu iten nauze, estantzan olako hizkuntzak galtzen doa, sakauen jente gitxik egiten du berba, eta olako gauzak entzutea. Adibidez, Borobilaren ertzetik proiektu hontan oso presente da bere identidadea, eta aipatu duen bezala, euskera. Eta galdetu nion baita ere jonei, sarea sortzaren garrantziaz edo zer zeuken beak esateko, eta hause bizkaieraz esaten dona. Sortzaion munduan ikustot asko lagundu degola, batez be pandemia garaien igual gatzaua zala ezagutzera motea edo jenteagaz kontaktu okitea, askotan be hausagokoak asko funtzentan dugu eta kasu honetan bakotzaren etxean agoten ginen, ezagutzera moteko hori gatzaua, ez? Baina, sortu ziren hainbat egitasmo, sortzaile ezberdinen artean, kateak ezagutzera moteko, eta nik ustot sentigoen dula, pertsonalki nik babes handie, eta gero bebai, ez dakit, hasi berritan honi galdetu edo besteari galdetu, eta informazio bat esperientziek konpartitzen hori, beti da oso aberazgarrie. Iguale horren beste baloretan ez dan lana edo eta hemen gauzela esatea eta gure lana argitara emon eta baloretea oso potentea da eta individualean bebai asko eskertzen da zer da. Hausnarketa honekin listo, hoxe da Borobilaren ertzetik eta gustatzen alma zaizue, Instagramen eta sarean oroar bilatu. Jarriko dugu, bideoan, abildua, ez nola da, nontxo bertan, Instagram kontua, baina Borobilaren ertzetik, hortxe topatuko duzue. Andrea, eskerrik asko. Taranakari mila esker. Zuei eskerrik asko. Eskerrik asko natortzegatik eta zure ahotsa entzuten jarraituko dugu, Bai, bizitza ematen ez. Gogotxu dauz. Bitartean, nahi dut pentsat zaiatu ez, urrengo generaziorako, gure seme-alabak, zerbait bideratuta, ez dugu lortuko, baina behintzat bideratuta gai batzuk utzi behar ditugu. Así que, albadet, pues hemen nao. Mila esker. Loren Ekane, eskerrik asko. Aino, Vitoria, zuri. Datorren astera arte. Hola, mila esker. Zuri. Datorren astean azkena izango da, Venga, ondo segi. Aio. Gaztea.